Donostiara goaz, salto txiki bat bertan dagoelako Anuska Etxeberria. Anuska, arratsaldeon! Kaixo, Maialen eta Xabier tira zuek hortxe goixo-goixo gongo zerate ETV-ko Miramongo estudiotan, eta nire Donostian nago, baina bestelako estudio batean, Elkar estudioetan hain zuzen ere. Eta zergatik etorri naizen hona, zer egiten dudan hemen? Guk asko maite dugun talde bat, Bizipoza taldea, hasi delako mundu berri bat guztiontzak proiektuaren bigarren zatia grabatzen. Asteartean hasi zituzten grabazioak eta urriaren 6 bitarte, bigarren parte honetan parte hartuko duten elkarte musikari eta sortzaileak, hemendik pasatuko dira euren kantuak eta bideoak grabatzera. Leire Elizegi, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Esan dugu hasi dira grabaketak eta ze topatuko dugu mundu berri bat guztiontzat bigarren zati honetan. Topatuko ditugu batetikan errealidadean hitz asko, elkartasuna izango da nagusi, balore asko ere, aldarrikapen amankomun bat, mundua guztiontzat beharko lukeen aldarrikapen amankomuna, eta elkarlan handi bat. Eta elkarlan handia esaten dugunean, batetikan Euskal Herriko sortzaileak, elkarlanean Bizipozako elkarteekin eta babesleekin. Eta, guzti hau gure hizkuntzan, batzen gaituen hizkuntzan ere euskeratik eta euskeraz guzti hau. Eta urreratu dezakegu zeintzu diren elkarlanean arituko diren sortzaile elkarte edo musikariak? Pare bat bai. Euskal Herriko Sindrome Down Fundazioaren kantua sortu du letra egin du Andoni Egainak, kantu guztiak Xabi Zabalak konposatu ditu, eta bestuko dute Motxila 21-ko lagunek. Eta zehazki gaur grabatzen nuen txeaziko gehan kantua izango da Etiopia, Utopia Fundazioarena. Eta zeintzuk diren kantu hortan parte hartuko duten artista eta musikariak, mentxe ditugu, Ane Labaka alde batetik eta Demode eta Kuartet taldekoak beste aldetik, arratsalde ondan hori eta ez zurekin hasiko naiz. Zu izan zara, kantuari letra, jartza zarduratu dena, nolako prozesua izan da? Netzako izan da oso prozesu polita, nik hasieratik bi lehengai eduki ditut eskuartean, batetik Xabi Zabalak pasatako melodia edo berak sortutako soinu hori, audio hori, eta bestetik, gero naiz harremanetan Etiopia Utopiako Manurekin, kasu honetan, eta hasieratik galdetu nahi izan nion, beraiek zer, jake beraien abestia izango zen, zer azpimarratzea nahiko luketen, eta saiatu ginen pixkat abstraktutik edo gauza edo praktika konkretuetara ekartzen, eta bai aipatu zizkian 3 adar edo, 3 proiektu konkretu, eta hain zuzen ere horiek dira abestian islatzen direnak. Izango lirateke batetikan uraren arazoari aurre egiteko urbiltegiak eta ubideak eraikitzearena izango litzake lehenengoa. Gero beste bat ahoko higienearen inguruan eta lantzen ari direna. Eta 3. Neri emakume bezala ere ni gehien mugitu edo zeharkatu ninduena izan zen, kontatu zidalako ere bai lanketa berezi bat ari direla egiten hilerokoaren inguruan, hain zuzen ere han oraindik ere tabua handia delako eta emakume gazteekin eta ari direlako talde moduko batzuk sortzen gaiaren inguruan hitz egiteko eta konpartitzeko ez. Eta ideia horiek mundu bat non izeneko kantuan agertuko dira, behin kantu hori idatzita, ona pasatuko da edo ona pasatu da zuek ahotsa jartzeko. Joli, ze izan da zuentzat proiektu honetan parte hartzea? Guretzat ohore handia da, gainera kriston proiektua da, balore handikoa eta balore anitzeko proiektua denez, poza, guretzat, dakiugun zera hori jartzen dugu proiektuan. Orduan, eta Xabi Zabalaren musika denez, zer esanik ez. Mentxe zaituztegula aprobetxatuz, gu hementxe gaudela aprobetxatuz, nik eskatu nahi gizuedana da, kantuaren zatitxo bat primizian abesteko, mundu bat non izeneko kantuaren zatitxoa, bai? Hoize. Jatorrak diren, Demodeko Artetekoak, noski baiet, Xabier Maialen ikusentzuleak, primizian esan bezala, mundu bat non izeneko kantua aurkeztuko digute, edo, kantatuko digute, Demodeko Arteko gure lagunek. Zare gorputza darrak zare, zatoz eseri parez pare, zarean zolanezko zare, zatoz da entzun parez pare, zeote utopia.
Ze polita, benetan. Wow! Ederra, benetan. Ze polita. Neri isilik egoteko Ze polita. Pentsa.